proiektu hau jaiotzen da, lehen ekiotz 8 genukan beste proiektu bati bukaeroa eman genionean, bukarri genukan beste zerbait egin nahi genuela, aurreko proiektuan gehien bat bertsioak lantzen genituen, eta nahi genukan proiektu bat sortzeko non jotzen genituen abestiak gureak izan hau ziren, ez? Irati lehenagotik ezagutzen genuen beste proiektu saiakera baten gurekin egon zelako, eta iazki gure betiko laguna izan da, eta elkartu ginen, hori urte eta inguru eman dugu lanean, eta prest gaude horre egiteko. Bueno, egia da, hasiera batean hasi ginenean, lehenengo abestiak konposatzen hasi ginela, eta igual momentu horretan ez genuen ere gure estiloa guztiz definituta, orduan uste dut apurka horretan gabiltzala, eta momentu ustut 13 bat abesti izango ditugula, bakoitzak bere alea jartzen du eta guztion artean sortzen ditugunak, eta momentu horretan gaude gura. Daukaguna da, bakoitza daukagula estilo propio bat eta hori eragina dauka gure kantuetan, zen bakoitza jartzen duelako bere alea bera esan duen moduan, eta bakoitza daukagu estilo propio bat, orduan hori dena egiten du gure kantak horrelakoak izatea. Ezin dugu esan ze estilo daukagu, bai roka hori bai, argi daukagu, baina gure eragin ezberdinak isladatzen dira bestietan. Letrai dagokienez, gure autoa izan da euskaraz, egitea letrak, eta denetarik dago, egia da daukatela askok mezu soziala edo, azkenean delako leku bat ere bai, plazaratu alizateko mezu bat edo dena delakoa. Baina, gero bakoitzak bere modura interpretatu ditzake letrak eta, hor usten dugu. Guk erabaki dugu rock musika estiloa, batez ere identifikatuta sentitzen garelako berarekin. Eta azkenean, nahiz eta bakoitzak bere alea jarri, guztio jotzen dugu apur bat rockaren aldera. Orduan, guretzako asko zerreza da arlo horretan edo horretan konposatzea eta besteak egitea. Ez da ezer pentsatuta izan, horrela atera zitzaigun eta listo. Orden hori jarraitzera edo gauzak apurrak kontrolatuta egitera eraman gaitu aurreko talde batzuetan eduki ditugun esperientzia, eta kasu honetan esan dezagun kakotxoen artean gauzak ondo egitearen nahia, edo desberdin edo hobeto egitearen nahia. Guztiok belaunaldi ezberdinak izan da, hori ona da guretzako, zen ikuspuntu ezberdinak ikusten aurkitzen ditugu, bai letretan, bai abestietan, eta hori oso aberasgarria da talderako. Pero ere nabaritzen da oso desberdinak garela gure artean, eta horrek ere sarma ematen die abestiei, ez daukagulako zer ikusirik. Egiten dugu kriston nahasketa polita, baina eske bakoitzak gara oso desberdin. Gure plana da kontzertuak ematea, prestatzea kontzertuak, eta hemendik hilabete batzuetara grabatu falta zaizkigun kantak, eta gero plazaratzea urte bukaeran edo. Ateratzea edo disko bat, edo ez dakigu aterako dugun, baina kanta grabatzea eta kaleratzea. Bilatzen dugun lehenengoa dela disfrutatzea, transmititu ahal izatea jendeari benetan egiten duguna, eta horretan gabiz.